Haupa denoi! Bueno, beste behin hemen gaude, dantza etxean proposamenekin. Gaurkoan pentsatu dut, polita izango litzakela sormena lantzea. Eta nola egingo dugu? Behitu, prestatu ditut mugimendutxo batzuk, koreografia txikitxo bat, Zea Maizen Kea abestiarekin. Beraz, bilatu, seguro seitun aurkitzen duzuela, Zea Maizen Kea. Eta 56. segundutikan aurrera, estribillora arte, prestatu ditut mugimendu batzuk, eta nire proposamena da mugimendu horiek ikastea, alde zuen neurrian, bakoitzak aldun bezala, ez dira izan behar guztiz berdinak, bakoitzak bere modura egin ditzala, bale? Eta, bueno, proposamena da horiek ikasi eta falta den abesti zatiko koreografia zuek sortzea, bai? Beraz, faltako litzake abestiaren hasiera egitea, gero egongo litzake nik prestatutako zatitxoa, eta bukaera zuen eskutziko genuke baita ere. Izan daiteke dantza librea, izan daiteke dantza lurretik, izan daiteke besoekin bakarrik, eserita, bakoitzak nahi duen bezala, bale? Beraz, jarriko musika eta prestatuko naiz, koreografiatxoa dozatia egiteko. Eta hau izan da, nire koreografia zatitxoa, espero ez gustatu izana, eta hortikan aurrera, bakoitzak egin bezala ateratzen zaiona. Inspirazio bezala balio baldin baizue, perfecto, eta bestela, zuek dantza librea egin, eta baita oso ondo egongo da. Momentu polit bat pasatzeko, familian, bakarrik edo lagunekin. Beraz, besarka handi bat, eta gozatu dantzaz, muixo handi bat!